Atzaldeon, hasiko gara gaurko osoko bilkurarekin. Lehenengoko puntua, 2026ko ekainaren 9ko bilkurari dagokion akta laburra irakurrita onartzea. Bigarren puntua, A.E.10 Ibarreta esparruko hiri antolamenduko plan berezia behin-behinekoz onartzea. Tokiko Gobernu Batzarrak 2026ko martxoaren 5ean egindako bilkuran A.E.10 Ibarretako eremuko hiri antolamenduko plan bereziari hasierako onarpena ematea erabaki zuen. 2026ko apirilaren 7ean erabakiak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu zen, eta jendaurrean jartzeko epean ez da inolako alegaziorik jaso. Dagozkion txosten sektorialak eskatu dira. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, behin betiko onartzea A.E.10 Ibarreta esparruaren hiri antolamenduko plan berezia honako baldintza honekin. Lurzoru kotzatuei buruzko lurzoruaren kalitate adierazpena lortzea nahitaezkoa da edozein lizentzia eman aurretik. Bi, agiriaren ale bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko antolamenduko eta lurralde sustapeneko departamentuari. Dagokion erregistroan gorde dezan. 3. Indarrean sartu dadin behin betiko onartzeko erabakia eta planaren hirigintza ordenantzat argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Gainera, argitaratzea behin betiko onartzeko erabakia lurralde historikoan edapen handiena duen egunkarian edo egunkarietan. Hitzartzerik? Aho batez. Hirugarren puntua, ESLD bat, partzelan eta gainean dauden eraikinean kalifikazio juridikoa aldatzearen onarpena. Arrasateko udalak Iturripeko kirol instalazioak berritzeko asmoa du, eta horretarako nahitaezkoa da lurzorua eskuratzea. Alkatearen erabakiz, hasierako onespena eman zitzaion udalak Goiru kalean duen ESLD bat partzela eta bertan kokatutako eraikinaren izaera aldatzeko espedienteari. Erabakia jendaurrean jarri zen, eta emandako epean ez da alegaziorik jaso. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honakoa proposatzen dio udal osoko bilkurari. Bat, behin betiko onartzea ESLD bat partzela eta bertan kokatutako eraikinaren izaera juridikoa aldatzea. Jabari publikoko kalifikazioa izatetik, pasatuz ondare ondasun kalifikazioa izatera. 2. Dagozkien udal sailei honakoaren berri ematea udal inventarioan aldaketak txertatzeko. 3. Almena ematea Arrasateko alkateari edo legez bera ordezkatzen duen alkateordeari partzela hori hartzeko. Alegaziorik? Aho batez, laugarren puntua, Arrasateko terrazen ordenantzari egindako alegazioak erantzutea eta horien ondorioz aldatutako agiria hasiera batean onartzea. 2023ko abenduaren 15ean alkateak erabaki zuen dagokion kontsulta publikoa egitea. 2025ko abenduaren 9ean osoko bilkurak hasiera baten onartu zuen ordenantza eta 2026ko urtarrilaren 22ko gaon argitaratu zen. Jendaurreko epean 25 alegazio jaso dira eta horien azterketa egin ostean funtsezko aldaketak egin dira ordenantzaren testuan. Ondorioz berriro ere hasiera onartu behar da agiria. Horiek horrela, hirigintza transizio ekologiko eta mugikortasun batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, berriz ere onartzea hasiera batean udal ordenantza arrasateko erabilera publiko duen eremuetan, ostalaritzako eta merkataritzako elementuekin egin daitekeen kale okupazioa arautzen duena. 2. Jendaurrean erakustea 30 egunean. Iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik hasita. Interesdunek bidezkotzat jotzen dituzten alegazioak eta iradokizunak egin ditzaten. Ordenantzaren testua udalaren web-orrian ikusgai egongo da. Jendaurreko erakustaldian erreklamaziorik edo iradokizunik aurkeztu ezean, behin betiko onartutzat joko da ordenantza udalbatzak akordioak hartzeko premiarik gabe. Interbentziorik? Ander Garai. Bai, itzaldeon danoi. Alde bozkatuko dugu, berriro behin-behineko onarpen honeri, gero berriro hasieratik hasiko da, bakarrik esateko alegazioak indiela, erantzuten diez alegazioei, eta ikusita zelan aldatzen den testua bera oso egoki ikusten dugula berriro hasieratik alegazio epia irekitzia 30 eguneko epia, bere garaian mugikortasun plana onartu zanean, berdina eskatu gauen asko aldatu zanez
ordenantza bera, eta kale batzun, kasu enten Zerrajera eta Nafarroa etorbideko noranzkoak aldatzen zienez eta berriz hasieratik jartzia alegazio epe berri bat irekiz, kasu hortan esan onartu, hemen bai, eta nik uste dut ondo dauela, eta horregatik, eta ados gazenako alde bozkatuko dugu. Bozkatzera pasatuko gara, baina lehenago esan bihotzut, hau funtsesko aldaketa dan edo ez teknikariek esate dute, eta mugikortasunean ez zuten esan balute, berriz joango gineke hasiera batera, oraingoan bai izan digute teknikarixak eurendako badala. Batez ere alegazio konkretu baten erantzunara eta horrek testu aldatzen dau oinarrian eta horregatik bialdu behar dugu, baina eukiko gau bere momentuan teknikarixen txosten bat esan ez aldaketa funtseskoa zala, bai joango ginen hasierara. Gauza tekniko bada. Eta, hori esan da, nahi duzu esan zerbait? Bale, bozkatzera pasatzen gara. Puntuaren alde? Hau batez. 18 baiezko. Bale, bost, epe luzeko kreditu eragiketa bat kontratatzea. Banku mailegu kontratu baten bidez. Adjudikazio proposamena. Kontratazio mahaiburuak proposamen hau egin du. Bat, epe luzeko kreditu eragiketa bat, banku maileguko kontratu baten bidez, baldintza hauetan esleitzea. Zenbateko partzialak, 9.010.000 euro, amortizazio epea 17 urte, gabealdiko epea 3 urte, epea guztira 20 urte. Lehenengo zenbateko partziala, esleipen proposamena, Caja Rural de Navarra, interes tasa Euribor 3 hilabetera gehi 0,24, konputatzeko interes tasa 2,553, berandutze interesak Euribor 3 hilabete gehi diferentziala gehi 2. Bigarren zenbateko partziala esleipenduna Kutxabank S.A., interes tasa Euribor 3 hilabetera gehi 0,25, konputatzeko interes tasa 2,553, berandutze interesak Euribor 3 hilabete gehi diferentziala gehi 2. Hirugarren zenbateko partziala esleipenduna Kutxabank, interes tasa Euribor 3 hilabetera gehi 0,29, konputatzeko interes tasa 2,63, berandutze interesak Euribor tasa 3 hilabete gehi diferentziala gehi 2. Laugarren zenbateko partziala esleipenduna Laboral Kutxa, interes tasa Euribor 3 hilabetera gehi 0,35, konputatzeko interes tasa 2,63, berandutze interesak Euribor 3 hilabete gehi diferentziala. 2. Kontratu honen arduraduna udal diruzaintza izango da. 3. Etxe hori jakinaraztea esleipena eta 15 egun baliodun izango dituzte kontratua administrazio agirian formalizatzeko. 4. Esleipen honen iragarkia eta kontratuaren formalizazioaren berri kontratistaren profilean argitaratzea. Bai, hitzartzeak? Bai, Ander Garai. Taldeon berriz, errepikau enbinaz, azkenengo plenuetan errepikau nazen moduan, jakina da, eajotan posizioa zein dan, baina berriro be ustot garrantzitsua dela mai gaineratzia, ez. Gaur daukogu onarpena, mailegua eskatzeko 36.040.000 euroko maileguaren plieguen onarpena, plieguen onarpena zia adjudikazioa, eta esan moduan jakina da guk eajotatik aurka bozkatuko dugula, hasieran aurka bozkatu gauen moduan ez. Ez dugulako babesten gobernu honek proposatzen dauen finantziazio proposamena. Esan dugu, ez da berrixa badauela beste finantzatzeko modu bat, errixa ez dauena kiebra arriskuan jartzen, gure ustez honek guztiz jartzen dau, eta dauela beste modelo alternatibo bat, hori bebai errepikatzen az, baina eski horrela da. Baina horretarako bihar dugu planifikazio zehatza, planifikazio reala, denboratan errealista dan planifikazio bat, eta ez da kasua. Ez da kasua. Ze denboretan ez dozue errealitatea plasmau, eta horrek gero dugu kontsekuentzia batzuk. Eta hori ikusten da, esan dako gauza asko martxan egongo ziela, ez da zelako martxan. Eta horrek kontsekuentzia batzu dauko. Iturrepeko proiektuan aurten 0 euro gaztauko diez. Lizitazio prozesuan dau,
adjudika orduko eta obrak hasi orduko 2027 xan jarriko gara, 2026ko gastua 0 izango da. Grupo San Juaneko proiekturako gastau 0 adjudikatuko da, baina heldu orduko fakturen garaia 0 gastauta. Udalagoikorako aurre ikusten zan, soberakinetik diru bat bideratzia aurten obretarako, oingoz ez dain, proiektua ez lehitu zan, mugaketetan dabiz, ez da ematen aurten hasiko danik. Gorostizarako soberakinetik dirua sartuko zala esan zan, pleno hontan abenduan, eta gero bebai esan da behin baino gehiagotan, eta de hecho hori zen da ez, argumentazioetako bat eskatun bihau, ze diru hau behar dugu, beste proiektu horiek itxeko, ze 2026an beharko dugu diru hau. Baina ez dago ezer, obra fasera ez da iritsiko aurten Gorostizakoa besta, denborak ikustia bakarri dago, ondion proiektua bera amaitu barik dagoelako. Esan duten moduan, denbora planifikatzia ezinbestekoa da, plan ekonomiko bat ganoraz eukitzeko. Eta gero plan ekonomiko horretatik finantziazio egokizena bilatu alizateko. Eta gobernu honek, ez dozue, denborak ondo kalkulau. Ez da beharrezko seriotasunakin denborak gainge begiratu eta horrek konsekuentzia batzuk ekartzen da. Eta esaten dut, datuekin, ze, klaro, hemerotekara bagoiez eta honei dan adiez gobernuen deklarazioak, Gorostizako igogailuen gainean esan zan, proiektuaren erredakzioa orain aterako da lehiaketara, eta epeak betez gero, 2026ko lehen hilabeteetan proiektua idatzita egon beharko da. Hau, 2025ko maiatzaren 7. Kontratua abenduan esan sinatu abendura arte, eta gaur-gaurko zondion ez da proiektua mai gainean orduan ez da bete. Eta honek, konsekuentziak dauko, ze epeetan eta planifikazio baten konsekuentzia dauko. Udalagoikoagatik bebai, noticias de Gipuzkoatik hartu dut, prentxaurreko batena, la intención del ayuntamiento es que las obras comiencen a lo largo del 2026, respondiendo de este modo con una reivindicación vecinal que lleva años sobre la mesa. 2025ko abuztuan esan zan, obra kastia 2026an. Esan kontratua sinatu abendura arte, eta gaur-gaurko zondion proiektua ez da huinda orduan. Las obras no comenzarán a lo largo del 2026. Eta Iturriperen gainean esandakoak, hemen ito ezberdinak daz. Lehenengokoa, izen zan, udal gobernuak aurre ikusten du Iturripe berritzeko dana ondo bidean obrak 2025an hasiko direla, eta helburua izango da 2027an obrak bukatzea. Hau da gobernu planeko aurkezpenean 2024ko otsailean esandakoak. Gero, 2025ko maiatzean, la previsión es que en los primeros meses del 2026 los trabajos estén en condiciones de comenzar. Alkatearen hitzak. Proiektua oraindik amaitze fasean egon arren, udalak hainbat aurre ikuspen egin ditu. 2026ko urtarrila otsaila obren exekuzioa lehiaketara ateratzea. 2026ko maiatzekaina obrak esleitzea. 2026ko udak lanak hastea. Hau esan zen 2025ko irailean, proiektuan aurkezpen ofizialian. Eta gero azkenengo deklarazioa 2026ko martxokoak, aurtengo martxokoak. Salen a licitación los trabajos del nuevo polideportivo y su parque urbano, que arrancarán en el último trimestre de este año, 2026. Sandoten moduan, licitazio prozesuan dau, licitazio prozesu horretan denborak ikusita, azten badabe 2027 hasieran. Hasiko zan, ez? 2025an hasi bihar zien obrak, eta gaur-gaurko 27an hasiko diez, ondo badoie dana. Honek, esan duten moduan, afekta huitzen dau, ze, klaro, plan ekonomiko-finantziero bat beharrezkoa dana, eta ondo antolatutako gai bat aurrera eramateko, behar da planifikazio real bat eta zehatza, eta planifikazio real eta zehatz horretatik ateralko duzu finantziazioa. Baina ezka udabil pasetan bebai, kontratu askorekin, eta efektua daukie kontratuak gero udal honen ekonomian. Ez tabiz denboraz ez lehitzen, eta honek atzeratu itzen dago, eta honek efektuak informazioa bebai ez duzku ekartzen denboraz. Adibidez, autobus zerbitzu berria, ez? Ja ez lehituta egon biharko zan, eta ondion ez
ezoizko prorroga bat inzan, egingo da dan ondo bidian ez lehituko da prozesua, baina atzeratuko dau adjudikazioa. Hau esaten dut, ze txostenetan, bai mailegu hau eskatzeko txostenetan agertzen zan, zerikusi eukiko zauela etorkizunean kontratu honek. Aurre ikusten zalako, 500 milioi eurotan igoko zala kontratu honen kostua. Bueno, ikusiko dugu zenbaten igoko da, 500, 600, 700, hori prozesuak berak karribiko da, baina informazio oso importantia da etorkizuneko ekonomia bai kalkulatzeko. Eta kiroletako zerbitzuekin bestain beste. Ze honek bera egin zuzena dauko, hau bai txostenetan agertzen zan, afektauko zauela, aurre ikusten zan 1.000 eurotan igoko zala kontratua, baina ez da iritsiko abuztuarako. Lizitazio hori abuztuan amaitu beharko zan, orduan, hau be, atzeratu inda, hau be, ezoizko prorroga bat egin jako. Eta hasieran aurre ikusten ziren 1.000 euro gehiagoko diru beharra eukiko zaula kontratu honek, ikusiko dugu momentu enten adjudikazio pliegoak ikusten bediaz, gutxienez 150.000 euro gehiago aurre ikusten diezlako. Eta hau guztiak hartzen dutena ze oso garrantzitsua da guzti honetan, seriotasun batekin eta data errealekin jokatzia, ze horre gero zerikusia dauko, zelan finantzatu aldan, zelan urte bakoitzean ze proiekturi dirua jarri aldan, ze proiekturi eman aljakon diru kantidadia. Eta hortik aterako gauen seguramente beste finantziazio bat, eta esan eskatubiko 36 milioi euro baino gehiagoko mailegu bat. Gaur, ja ez dana eskaera bat, gaur ja onartu egingo dana, ez? Eta maileguak konsekuentzia batzu dauko, eta aurrekoan bezan hauen, maileguak urrengo 20 urtietan udaletxe hau guztiz kondizionatzen dau, eta udalerri hau arrasate guztiz kondizionatzen dau. Ze urtero, itzuli beharko da 2 milioi eurotik gorako kuota bat. Gaur onartu diezen interesekin, eta ikusita erreferentzia moduan, Euribor 3 hilabete hartzen dela, eta horrek esan nahi dago, gainera ez dara gauza fijo bat izango, baizik eta variable bat izango dela, eta azkenengo hilabetietan ikusten gabiz, gainera hori goranzko joera baten dauela, konsekuentzia bat eukiko dau, ze urtero diru gutxi hau eukiko dugu inbertitzeko. Eta konsekuentzia batzuk ja ikusten diez, ze gauza estrategiko batzutan, kontratu estrategiko batzutan, urrengoko 5-6 urtietan, arrasateri zerbitzu batzuk, emateko kontratuetan, autobusetan adibidez, kondizionatzen dau. Ze ezin dozu diru gehiago jarri, jakinda, gero hau ordaindu egin behar dela. Eta are gehiago, kondizionatzen dau epeetan, ze onartu gauenian aurrekontuak, onartu zauenian, guk aurko boskatu gauen onartu zauenian pleno honek, aurrekontuen txostenetan agertzen zan, zelan 2026 urtean, ezala gastu erregela beteko, eta horrek, ekartzen dau konsekuentzia batzuk, eta ekartzen dau konsekuentzia batzuk, ze gero egin biko da plan ekonomiko finanziero bat, eta gutxienez urrengoko 2 urtiak kondizionatuak zazen. Karo, ja, azkenengo txostenetan, ez da esaten hori, esaten da, ulertzen dela, urten beteko dela, urrengo urtean ez. Urrengo urtean espada betetzen, 2027 hauteskunde urtia da, horrek esan nahi dau, 2028 eta 2029an plan ekonomiko finanziera baten barruan egongo dela, horrek esan nahi dau, gobernu honek, pleno honetan, adostasuna erakusten dauienek urrengo legealdiko gobernua kondizionatuko dauiela. Erabakiko dauie, herritarrek urrengo urteko maiatzean aukeratzen dauienek erabaki beharrean, ja erabakia itxiko da inda. Ze, ez da beteko eta horrek ekartzen dau konsekuentzia batzuk. Eta konsekuentzia horrek ez da gobernu honen legealdian bete beharko. Bete beharko da beste gobernu baten legealdian. Eta guk uste dugu hori, ez dela justua, ez dela bidea, eta gainera uste dugu badauela beste alternatiba bat. Hasieratik defendiru gauela. Horregaitzik guztizia gaitzik, zanatena gaitzik, EAJak mailegu honen adjudikazioaren aurka bozkatuko dau. Eskerrik asko. Eba, buin. Ander, zuk kiroldegi berria egitearen alde zaude, ze zuri entzun da, ez ematen du, horretarako dirua behar da. Eta beste alde batetik ere esatea zuen legealdietan, ez zenutela gobernu planik aurkeztu. Gu bai, eta hori da zuen eta gure diferentzia. Besterik ez. Aritz Murua. Bai, atxaldeon guztioi.
Nosotros inicialmente en este proyecto nos hemos mostrado siempre a favor y esta vez no va a ser una excepción. También continuamos a favor con el proyecto. Que Porteaga. Arratsalde on danoi. Estatuaren egoeran den eztabaida batetara etorri behar ginela jakin izan ezkero, goizeko 8:00 eskatuko nioke alkateari pleno hau jartzea, porque sartu dozu udaletxeko gai guztien zerrenda bat horrela, eta ez baldin banauz auker, uste dela kredituaren boskaketa honetara gatoz. Baina, bueno, bromak aparte, Ander. Esan dituzun proiektu guztietan, astuitzen jatzula, bakarrik berbaitzen dozu egikari eitzea ze proiektuak. Nik uste eta astuitzen jatzula egikaritu baino lehen hau proiektu guzti horiek daukiela hilabete luzetako lanak. Ez duzta harritzen horretaz ahazteak, porque zuek zenokaten aurre proiektu hori turriperako argazki gutxa zen, eta etzagoen aurre proiekturik aurretik, baina, bueno, ez duzta harritzen. Eta bebai uste dut, bai fabulak eta mamuak eta horrelako gauzak bota beharrian hobe eukiko zinuketela herri txarrak eta herri honek nahi dituen proiektuak egikaritzeko pausuak ematea eta laguntzea. Uste dut, hauxe bera, esan dut zuten hauxe bera, aurreko legealdian, igual, 30 aldiz entzun nuela plenuetan. Baina, bueno, ez dakit, igual nire burutazioa da, baina uste dut, 30 aldiz gutxien ez entzune balau. Eta benetan garrantzitsua denari joaz, helburua kiroldegia itxea da, eta beste proiektu batzuk, baina tartian garrantzitsuena ekonomikoki kiroldegia itea da, eta helburu hori gauzatzeko urrengo pausua hauxe da, zenekiten hau izango zala. Eta badakigu, ez dakize pausu ematen dugula, ateako zehatela esaten, eske gu ez gaudea, eske alternatiba bat daukagut, berbaitzen dozu alternatibataz, baina zenbaki zehatzetaz oin dino ez dutzute sekula entzun. Berbaitzen dozu diferentzialetaz, euriborreaz, ez dakit nola funtzionatuko zinuken zu, baina agian zure etxeko hipotekan variabliak jartzen dizkizute, o prestamo finkoak jartzen dizkizute interes finkoetan, baina nidaki dela horrelako garrantzitsua den operazio batetan, agian zu banketxe batekin hitz egin da dagokozu eta emango zotzune interes fijo batetara, baina eta oso ona eta zuk nahi dozun modua, baina arraroa irudituko legitzaidak. Eta hori, urrengoko pausua hauxe da, pausuak ematen gabiltza kiroldegia egiteko, hori da garrantzitsuena momentu honetan, eta zorionez, zoritxarrez zueuken duta, baina zorionez beste guztiak kiroldegi honen alde gaude. Ander Garai. Bai, bari erantzun da, bai, aldegaz horregaitzik boskatu gauen, alde kiroldegiko iturripeko pleguak irten zienean. Ez gazena, ados da, zuek dokutzuen finantzaketa ereduarekin. Eta hori da, mai gainera dutena, behin eta berriz. Honekin berantzuten dut, keparen azkenengo afirmazioari, bai, arrasateko EAJ iturripeko kiroldegiaren egitzearen alde dau, musakolako egitzearen alde dauen moduan. Eta musakolakoa bai, zuen gobernu programan agertzen zen proiektua hitzen egon biko zala, 2026 urte artian, eta ez dau. Eta horrek hartzen dozuk esan dozun kontu bat, proiektuek bere lanketa behar dauela, klaro. Baina hori kontutan eukibi da, gobernu plana hitzen danean eta publikoki irtetzen danean, esatera, esan duten moduan, lehenengo 2025an ingo zala obrak iturripekuak, gero 26an, eta oin 27an. Hori da neuki bida kontutan hasieratik, eta nik hori da, mai gainera dututena, ez da leuki kontutan hasieratik, eta hasieratik kontutan ez danez euki, ona plenora ekarri diez. Baina eta berriz, esaten ez, eske planifikazioa badau, ze urrengo urtean hasiko da, eta gero urrengo urtean esan hasten, eta urrengo urte bete atzeratzen zen, eta horre guztiak, plan ekonomiko finantziero serio bat itxeko ez dauela laguntzen. Eta horregaitzik ez daukogula, eta horregaitzik azkenian, zuk esan dozun moduan, eske urrengo pausua kiroldegia itxeko da prestamo hau eskatzia. Klaro, horretara nio iritsi dalako gobernu hau, ez dalako egon planifikazio bat, eta onaino iritsi garelako. Orduan bai, hori da nik ekarri dutena, proiektuaren aldegaz, klaro, bestelez gau pleguen alde bozkatuko, eta EAJak alde bozkatu zauen. Baina ez gazena da, finantzaketaren alde.
Orduan, bai, ados gaz, baina eski finantzaketarekin ez, orduan, gaur ez eskua boskatuko dugu, gaurko egune historian gogoratuko da, zein boskatu zagoen gauza bakoitzak eta zentzien bere konsekuentziak. Eta estatuaren egoeraren pleno bat dala, eskepak ardiotona datuak argudiatzeko dauela beste plan ekonomiko bat. Estatuaren egoeraren pleno bat izaten basan hitz egingo gauen, que a 20 y tantos de julio el chiringuito sigue cerrado. Eskerrik asko. Bueno, seriotasuna, ez naz liau bier, ez? A ber, guk gure gobernu plana aurkeztu genuenean esan gauen zala tresna bizi bat. Tresna bizi horrek dauko aldaketak eta bidean gauzak gertatzen dira. Besteak beste Amaia Antzokiaren jola jaustea. Zuek gobernatu izan dozuen garaian, diru askokin, ez zero zor, baizik eta diru askokin, guk BR eta R eta R esaten gabiltzan Amaia Antzoki etzegoela ondo. Eta horrek konsekuentzia batzuk dauko. Eta konsekuentzia hori izan da, gure legislaturan Amaia Antzokia jarraitzen dauela aretxarrau. Horre die konsekuentziak. Zuk komentatu duzun proiektu guztiak, hemerotekara joaten baldin bagara, gaur-gaurko seginak egon behar ziren. Zezuek hartu zauen konpromisoa egiteko. Grupo San Juaneko urbanizazioa jasoa gauen, 0. Proiektuen barik. Udala goikoaren obra zuek egin behar zenutena eta hemerotekan dau, 0. Kirol azpiegitura, hainbeste behar zegoela EAJak, sartu ginenien, 0. Besteak beste. Gaur pasaudan terrazen ordenantza, frustrautako prozesu baten konsekuentziak jaso gauen guk. Eta pasauko da. Bideratu dugu eta pasauko da. Hitz egiten zabitzen nien gure gobernuaren inakzioarena, zuk zure hitzekin frogatzen dozu ezetz. Ze gaur-gaurkoz, ez dakizen proiektu esan dituzun, martxan da zenak. Berandutu die, noski, ze gauza gertatzen die. Gauza gertatzen die. Hau da, gremiorik ez da, gauza beste gauzatzuk sartzen die, ze gobernu plana da tresna bizi bat. Baina guk gobernu plan bat daukagu, ebak ondo esan dauen bezala. Zuek inoiz ez dozu eduki gobernu plan bat, bueno bai, gaztau zabien 15.000 euro, herriko 15.000 euro herrigintza plan baten ez dauena gure artxibuetan, ez dakiz zergatik, etzala herriari aurkeztu ez oposizioari, herriko enpresa batek eginda 15.000 euro eta inoiz ez gauen presentau. Noski ez ez, zatik gainera zan una declaración de intenciones, esaten dana. Orduan, behintzet guk, seriotasun horren barruan, zuk esaten dozun, seriotasun falta horren barruan, herrixari aurkeztu dutzau gobernu plan bat, makina bat ekintzekin, eta makina bat proiektuekin, eta gaur-gaurko 160 egin dau. Ero bidean dau egiteko. Atzeratzen gabitzela? Bai, baina gogoratzen dutut Gorostizako igogailuak zuek urten zariela askotan, eta hori zuen legislaturan egina egon behar zala. Orduan, igual apur bat sosoak beleari ipurbeltz, Ander? Esan duzu jarraitzen dauela egoera txarrean egoten Amaia Antzokia eta horrela da. Ez que, claro, hemen gabizitze egiten gu egon garela legealdi batzuan, zue beia 3 urte pasatxo zoiezie eta esan duzun 0 guzti horre, Grupo San Juan ustaia, 2006ko ustaia, 0. Kirola azpiegituren mapa, 0. Gorostiza igogailua, 0. Udala goikoa, 0. De hecho, gainera, Gorostiza igogailua esan bida, posarren ikusten gaula, zuen gobernu planan etzauen, eta, bueno, gutxienez, gero, hartu zinuten proiektua itxia, eta, bueno, ikusiko dugun orain iristen dan, baina ez da ezer ikusiko gure legealdietan, bueno, gehiago ero gutxiago, baina hor dau Kulturola, hor dau Juan Arzamendi, hor dau Eku Bulebarra, dauz astensoriak erguinen, dauz astensoriak makatzenan, dau Araba Etorbideko eobrak, dau Txikitxokoa, eta ETC handi bat. Bai, gure garaian egin zan Txikitxokoa. Por cierto, oinetorri garela hunditu inbizan eta urrengo negua iritsiko da eta eukiko dugu Txikitxokoa hunditu gabe. Orduan, bai, jartzen dut mai gainean,
seriotasun falta badauela horretan eta gestiorako ikusten dela un modus operandi eta ez gazela ados. Eta gaur honak hartzen duzuen mailegoa da horren konsekuentzia bat. Eskatu bideo 56 milioi euro horren konsekuentziagatik eta gu ez gazadoz. Horregaitzik ez gau apoiauko. Eta bai, karo garela kontziente gauza gertatzen diesela legealdietan. Klaro, gure garaian ikusi gauen hori. Ze COVID garaia izan zan gure azkenengo legealdia. Eta horrek, karo kondizionatzen dagoela. Nik esan duten bakarra da, kontutan eukibidiela danak, eta ezin dela, prensan atera, behin eta berriz esanez, hau hasiko da, porque karo, gero planifikazioan atzeratzen da, jakinda, kontratazioa erditzik dauen prozesu baten beti denborak atzeratu aldiezela. Ba hori, aurre ikusen bidala, eta guk uste dugu gobernuarenak ez dagoela aurre ikusi, eta horren konsekuentzia gaur onartuko dozuen mailegu hau dela. Eskerrik asko. Eba, boin. Pleguen alde, baina finantziazioaren aurka. Argi geratu da ezaudetela kiroldegiaren alde. Eta bestetik, eta nire aldetik elkarrizketa hau izteko, esatea ezin diguzula eskatu 2 urteetan, zuek 8 urteetan ez duzuena egin. Ez da justu, Ander. Besterik ez. Bueno, boskatzera pasatzen gara orduan, bai, desde luego. Irakurrikot puntua berriro. EPEK luzerako kreditu eragiketa bat kontratatzea banku maileguko kontratu baten bidez, adjudikazio proposamenaren alde. Adjudikazio proposamenaren aurka. 12 baiezko eta 6 ezezko. 6. puntua, 2025ko ekitaldiko kontu orokorraren espedientia behin betikoz onartzeko proposamena. 2026ko martxoaren 18an 2025ko aurrekontuaren likidazioa onartu zen. 2026ko maiatzaren 21an 2025ko kontu orokorra aurkeztu zen, osasun batzordean. 2025ko kontu orokorra 15 egunez jendaurrean jarri zen. Emandako epean esen inolako erreklamazio eragozpen edo harrik egon. Horiek horrela alkateak honako proposatzen du. Lehenengoa, 2025ko kontu orokorra onartzea, bigarrena herri kontuen euskal epaitegiari berri ematea. Hitzartzerik? Hau batez. 7. puntua, 2026ko ekitaldirako barne kontrolerako planaren onespenaren berri ematea. 8. puntua, bide publikoan kargatzeko zutoinak erabiliz ibilgailu elektrikoa kargatzeko zerbitzuaren prezio publikoa finkatzeko proposamena. Arrasteko udalak ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuak jarri ditu. Beharrezkoa da emandako zerbitzuagatik prezio publikoa ezarri eta kobratzea. Horiek horrela, ogasun batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, ezartzea kotxe elektrikoen errekargaren prezioa. 0,35 euro bezkanpo. 2. Argitaratzea erabaki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Hitzartzerik? Hau batez. Berrestea, alkatearen ebazpena giza baliabideak antolatzeko plana 2026-2029 onartzen duela. Pertsonalen batzordeak honako proposatzen dio osoko bilkurari. Lelena, alkatearen N26/01-783 ebazpena berrestea, zeinaren bidez, onartu baita Arrasteko udalaren giza baliabideak antolatzeko plana 2026-2029 epealdirako. Bigarrena, argitaratzea Arrasteko udalaren webgunean eta iragarki taulan plan horretan jasotako plangintzaren laburpena, zein urteko plangintzaren garapena erantziko zaion. Interbentziorik? Hau batez. 10. puntua, Arrasateko Euskararen herri plana 2026-2026 onartzeko proposamena. Arrasteko udalak Euskararen herri plana prestatu du. Eusko Jaurlaritzak emandako irizpiden eta markoaren arabera. Helburua da Arrasteko udalak lidergoa konpartituz eta beraz adostasun politiko eta sozial zabalak sustatuz, hainbat izaeratako erakundetan orbanakoekin elkarlanean Euskararen herri plana garatzea. Planaren diseinua herritarrekin eta euskalgintzarekin batera eginda. Horiek horrela, Euskara Batzordeak honako proposatzen du. Bat, 2026-2026ko Arrasteko Euskararen herri plana onartzea. 2. Akordio honen berri ematea Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza politikarako sailburu ordetzari. Hitzartzerik? Joseba Azpeleta. Zaldeon.
2008ko abenduaren 3an onartu genituen udal barrurako euskararen plana eta udal hizkuntza irizpideak. Baina euskararen normalizazioak ez du udaletxeko hormen artean gelditu behar eta horregatik da funtsezkoa herri mailako ikuspegia eta plana bera. Gobernu honek bere gobernu planean jasota zuen bezala, gaur onartzera ekartzen dugu 2026-2026 euskararen herri plana, euskara eremu guztietan indarberritzeko eta normalizatzeko helburuarekin. Danok dakigu euskarak ez duela izea bere alde, eta urrats txiki zein handi guztiaren beharrean dagoela bere biziraupena bermatzeko. Horrela, Euskara Batzordearen adostasun osoarekin ekartzen dugu euskararen herri plana bere onarpenerako udalbatza honetara, guztion babesa izan dezan. Euskararen normalizazioaren alde ematen ditugun urratsak, txikiak zein handiak, izan daitezela sendoak eta babes handikoak, horrela atzera ezinak izan daitezen. Zentzu honetan, urte asko darama udalak bere ahalegina egiten hizkuntza normalizazioan eta euskararen sustapenean. Inurri lan askotan, pauso sendoekin eta borondate politiko irmoarekin emandako urrats oro atzera ezina izan dadin. Euskara gure herrian hizkuntza gutxitua da, eta horregatik udalak erantzunkizun instituzionala dauka euskara sustatzeko. Gure arduratik abiatuta, herritarrekin eta erresteko euskalgintzarekin landutako plana da. Dokumentoren ezaugarri nagusietako bat bere izaera parte hartzailea da, diseinua herritarrekin eta herriko euskalgintzarekin batera osatu da, saio irekien eta arduradun politikoekin egindako lanaren bidez. Horrela, lidergo konpartitua eta adostasun politiko zein sozial zabala bilatu dira, euskara sustatzeko estrategia bateratua izan dadin. Udalak ez du plana bere kabuz egin, herriko eragileen partaidetza bilatu du. Plan honek herritarrak eragile sozialak eta ekonomikoak hartzen ditu barnean, herri osoaren plana da. Merkataritza, ostalaritza, kirolkarteak, kulturtardeak, auzoelkarteak, lan mundua, isialdia, atzarritik arrastetera bizitzera etorri direnak, guztiak barne biltzen ditu, kalean eta plazan bizi den euskararen sustapenari begira. Euskararen normalizazioan udala eredu izan daiteke eta arnazgune ere bai, baina normalizazio osoa ez da posible herritarren implikaziorik gabe. Euskarak babesa eta sustapena behar ditu herri mailan eta hori herri mailako planak ziurtatzen du, euskara bizitzaren esparru guztietan presente egon dadin. Hurrengo hamarkadarako erronkak lau ardaz estrategikoaren inguruan egituratu dira, bakoitzak bere ekimen eta jarraipen adierazleekin. Lehenengoa gobernantza, erakundeen eta eragileen arteko elkarlana eta lidergoa sendotzeko. Bigarrena, ezagutza eta gaitasuna, herritarren euskara maila eta trebetasuna garatzen jarraitzeko. Hirugarrena, jarrerak eta motivazioa, erabileran eragingo duten jarrera proaktiboak sustatzeko. Eta laugarrena, erabilera, euskara herriko txoko, belaunaldi eta jardura guztietan bermatzeko. 2008ko abenduan onartu genuen udal plana eta gaur onartzera ekarri dugun herri mailako plana txanponberaren bi aldeak dira. Udalak euskaraz egiten badu, herriak eredu hori ikusten du eta konfiantza hartzen du. Herriak euskaraz egiten badu, merkatuan, tabernan, plazan, lanean, aizialean, udalak indarra eta zentzu hartzen du bere plangintzarako. Normalizazioa ez da goiti beherako agindua, herri osoaren konpromiso kolektiboa da. Planak bidea markatzen du, baina bidea egiteko herritar eta egile guztiak behar ditugu. Halaber, planaren helburuak ez dira epe motzekoak. Begirada luzea eta estrategikoa jasotzen du aldaketak elikatzeko eta euskari beste estatus bat emateko. Euskara normalizatzeko plana ez da paper bat, ez da dokumento burokratiko bat, konpromiso bat da udalak eta herriak elkarrekin egindako bide horria. Plan bakoitzak aurrerapasu bat dakar eta pauso horiek sendoak eta atzeraezinak badira euskararen etorkizuna bermatuko dute. Itzartzerik, Ander Garai. Bai, naz errepikatuko Josebak esan dauenakin bat itzen dut induzun hitzartzeakin uste dut garrantzitsua dela eta hori jarri duzu mai gainean herriko eragileen artean indako plan badala, eta hori nik remarkatzia be bai, eta adostasunakin doien plan bat, eta nik uste dut euskara dauen momentuan egonda bi gai honek oso garrantzitsuak diesela, eta horregatik parte hartu dauen pertsona orori eskerrak eman, eta udaletxeko teknikariei eta eragile guztiei baitza. Guk alde bozkatuko dugu, klaro. Ados, euskararen herri planaren alde, Soriona ezago batez. 18 baiezko.
11. puntua alkatearen ebazpenen berri ematea, eta 12. galde eta eskaerak. Galde eta eskaerarik? Bueno, eskerrik asko danoi gaur etortziagatik, ondo pasau oporrak, deskantzau, eta torri indartuta.